Izadi gurasoekin etxera. Burlata eta Algortako norbanako ezberdinak, Izadi gurasoekin etxera egitasmoa surtu dugu. Izadik askatasunean bere gurasoekin bizi behar duela aldarrikatzeko. Inigo Gutierrez Algortarra eta Maria Lizarraga Burlatarraren presoen alaba da Izadi. Urtarrilean jaio zen Valentzian, eta geroztik bere amarekin bizi da Pikasenteko amen moduloan. Beste 13 euskaldun eta haien txikiekin batera. Aita, astean behin edo bitan, tarte txiki batez ikusten aldu Izadik bakarrik, naiz eta elkarren ondoan bizi diren. Hau dela eta, amak, Mariak, zaintzaren pisu oso hartu behar du, eta aitari bere papera betetzea ukatzen zaio. Bere alabari lotutako kudeaketa guztietan, medikoarengana joatea adibidez, parte hartzea ukatua duelarik. Hori gutxi balitz, etengabe trabak jartzen dizkiete hurbilekoei. Komunikazioak familia osoarekin egiteko Izadik horrela aita ikusi ahal izatea ukatuz. Izadiri behin eta berriz ukatzen zaio bere aitarekin egoteko eskubidea. Dispertsioak ondorio are lasgarriagoak ditu ume txiki bat tartean denean. Bere inguru naturalean hezteko eskubidea ukatzen baizaio. Ezin da kalera edozein unetan edo beharren arabera atera. Gutxi ateratzen da Valentziaraino joan behar delako bere bila. Zenideak maizago jaitsi behar dute, bisitari gutxiago dira ailegatuak bakarrik ikusi ditzaketelako umearekin batera, eta horrek kriston esfortzua suposatzen du. Han pisu bat alokatu beharra, eta horrek dakarren azpiegitura gastu gehigarri guztiekin. Umeak ezin izatea bere inguruko batzuk ezagutzea, zenideak tartean, birramona, lehenbusuak eta abar, ezin dutelako bidaia haraino egin. Umeari bere inguruan eta bere herrian egoteko aukera ukatzen zaio. 3 urtez Valentzian bizitzera kondenatuz. Onartezina da 3 urte beteko dituen egunean gurasoen gandik eta ordura arte 24 orduz egon den amaren gandik banatzera behartzea. Eta gainera bere haurtzaroan bidaiak egiten jarraitzera kondenatzea. Espetxea ez da ume batentzako bizilekua, eta espetxeak ez ditu inondik inora asetzen ume batek dituen beharrak. Umearen beharrak behar den bezala asetuak izateko kalean bizi behar du, etxean gurasoekin batera. Horregatik, egoera hau salatzeko, dinamika eta elkartasun ekimen ezberdinak jarriko ditugu martxan 2 herrietan, Algortan zein Burlatan, hitzaldiak, ikuskizunak, azokak eta abar. Dena mezu argi batekin, Izadi gurasoekin etxean, Burlatan eta Algortan nahi dugula.